on guztioi. Orain dela 3 urteko Antzarregunean, benetako sarraskia bizi izan zuen Lekeitioko herriak. 2009ko uda, ekintzia polizialez betiriko uda izan zen. Euskal Herriko jai askotan, errepresaliatu politikoekiko elkartasuna gogor kolpatua eta erreprimitua izan zen. Argazkien auzia dela eta, 100 Euskal Herritar atxilotuak, auzipetuak eta epaituak izan dira urte hauetan. Lekeiti hori ere, zuzenean ordaintzea tokatu zitzaion duela 3 urteko Antzarregunean. Milaka pertsonek parte hartzen duten jai handi horretan, festa eta algara, parranda eta elkartasuna nagusi den egun horretan, benetako beldurrezko pelikula astezina bizitzea tokatu zitzaion. Indar polizialen gehiegizko interbentzio beldurgarria burutu baitzen. Ondorioz, 8 pertsona atxilotu zituzten eta gertatu zenaren erantzule gisa, auzipetu eta orain epaituak izango dira, talde terroristari laguntza ematearen akusaziopean. Iñaki Morales, Julen Bilbao, Jon Balbuena, Jone Amezaga, Imanol Blanco, Maitane Otaolea, Endika Aendanet eta Jesus Mari Zamora. Irailaren 20 eta 21, 8 herritar hauetatik 7 epaituak izango dira Madrilgo Auzitegi Nazionalean. Epaiketa horretan, 2 eta 3 urteko kartzela zigorrari aurre egin beharko diote, eta hori gutxi balitz, ikaragarrizko isunak ordaintzera zigortu nahi dituzte. Auzipetuekin batera, 74 herritar lekuko gisa deklaratzera deituak daude irailaren 20an hasiko den epaiketa honetan. Beraiei tokatu bazai ere, edozein herritar egon ziteken egoera honetan. Horrela salatu zen Itzi Lekitxo Pakian, Lelopean, duela 3 urte herrian egindako mobilizazioan. Izaera erabat politikoa duen epaiketa baten aurrean gaude. Eskubide zibil eta politikoen aurkako beste eraso bat gehiago. Bildu Bizkaiak lan egiteko apustua egiten du, gatazka historikoa gaindituko duen konponbide demokratiko eta negoziatuaren bitartez. Egia eta justizia sozialean oinarritutako bakea eraiki nahi dugu. Gaur aipagai ditugun gertakari hauek betiko ezabatu eta errepikaz daitezen. Epaiketa hau bertan bera geratzea eskatzen dugu. Horrela ez balitz, Bilduk auzi honetan inplikaturik dauden kide guztien absoluzioa exigitzen du. Auzipetu guztiek beren senide eta lagunak pairatzen ari diren egoeraren aurrean gure elkartasuna eta babesa adierazi nahi diegu. Euskal Herrian, konponbiderako aro politiko berria zabaldu bada ere, herritarren kontrako eraso hauek ez dute etenik. Gaur bertan, somatu dugu berriz ere, estatuko errepresioaren atzaparra. Gazte bat atxilotua izan da Balmaseran, kale borroka erasoak leporatuta eta bere eskubideak urratuz inkomunikaturik dago. Jakina den moduan, Espainiako justiziak nazioarteko giza eskubideen aldeko hainbat erakunderen eskarei entzungor egiten die. Amnistia Internazionalen eskakizunak gogora ditzakegu adibidez. Eta torturaren aurkako inolako neurririk gabe inkomunikatzen ditu Euskal Herritarrak. Bildutik errepresio politika honekin amaitzeko exigitzen dugu. Eta Euskal Herrian konponbide demokratiko baten alde urratsak ematen hasteko eskatzen diogu beste behin ere Estatu Espainiarrari. Eskerrik asko.